Errekako arriba da. Eta guztien artean ezagunena. Errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Subjuntiboarekin hasi aurretik, lehenago ikusi dugun taula gogoratzea komeni da. Taulan ikus dezakezuenez, subjuntiboan bi aditz laguntzaile erabiltzen dira. Edin eta esan. Nor erako aditzek edin hartzen dute. Nork erakoek ordea esan. Subjuntiboko aditzekin, aditz nagusiaren aditz oina bakarrik erabiltzen da. Hau da, aditz nagusiak ez du aspektu markarik hartzen. Etor dadin eta uki dezan. Subjuntiboan, indikatiboan bezala, hiru aldi bereiziko ditugu. Oraina, etor dadin, uki dezan. Iragana, etor zedin, uki zezan. Alegiazkoa, etor baledi, uki baleza. Anderrek deitu dit, eta gurekin ikasi nahi duela esan dit. Bueno, etor dadila, esaiozu etortzeko. Hori bai, ikasia etor dadila. Zu zara zu, eman dezagun ez duela ikasi. Orduan ez dadila etor. Nik zuk ikas dezazun egiten dut hau dena, ez azu pentsa? Jakina, Asisko Mikel deitzen dizute. Egin dezagun tratu bat oiane. Zuk Anderren apunteak lortu, eta nik afari ederra prestatuko dut. Ai, Mikel, Mikel. Zuk asmatuko ez duzunik.